Orduan, desberdintzeko ikusten den eta ikusten ez dena, begiratu behar dugu gauza bat, adibidez. Adibidez, ezagutuko dugu behitu. Gune honetan, bi proiekzioak poliedrorena eta azaflarena bata bestearen gainean daukagu. Orduan, zati bat izango da azaflarena eta beste zati bat izango da poliedrorena. Orduan, mozketan dagoen lerro etengabea da muga, bi zati hauen artean. Orduan, proiektu vertikalean muga izango da bat iru zuzenki hau. Orduan, bat irutik ezkerrera izango dugu zafla ala poliedroa eta bestaldean, pues, hemen zafla bada, hemen poliedroa egongo da. Eta aldrebes bada, pues, kontrakoa gertatuko zaigu. Vale? Orduan, ikusteko hemen zafla ala poliedroa ikusten dugun, hartu behar dugu, pues justu, izkina baten dagoen puntu bat, bale? Izkina honetan elkartzen dira zaflaren puntu bat, bale? MP-koa eta poliedroren puntu bat, A minuskula honetan, bale? Lerro honetan dagoena, alboko ertz honetan dagoena. Nik marraztu dut hurrengo, hori, hemen, bale? Hemen marraztu ditut, bi puntu, bata beltza eta bata urdina. Beltza izango da poliedroena eta urdina izango da zaflarena. Hemen ikusi alduzue, bale? Zirriborra, irudimentsuko zirriborroan. Bale? Hemen ja ikusten da gainera, bale, zein dagoen aurretik. Bale? Aurretik ikusten badugu, da proiezio vertikala ateratzen zaiguna. Bale? Proiezio vertikala ateratzen zaigu. Hemendik, vale? Hemendik ikusten badugu. Orduan, hartzen baditugu puntu horiek, vale? Ikusiko dut aurrerago dagoena. Aurrerago dagoena da plano vertikalatik urrunago dagoena. Eta urrunera horiek ikusteko pasatu behar ditugu bi puntu horiek, vale? Beltza eta urdina, proiezio horizontalera. Proiezio horizontalean ikusten ditugu urrunerak. Orduan, beitu, bajatzen ditugu bi puntu horiek, bale? Beltza egongo da hemen, bale? A minuskula baten, eta urdina egongo da hemen. Urrunera gehiago, hartzen badugu edo marrazten badugu lehenengo lurlerroa hemendik, bale? Urrunera gehiago daukana da zaflan dagoena. Orduan, zafla honetan dagoena, zafla hori egongo da aurrerago, bale? Eta aurrerago badago, puntu honetan, bale? Ikusiko dugu zafla, bale? Puntu honetan ikusten badu zafla, zati guzti honetan, bale? Ikusiko dugu zafla, bale? Eta urdin ez marrazten badut, horrela izango dugu, bale? Horrela izango dugu. Horrela bada, lerro hori izango da, lerro hau izango da etengabea, bale? Eta lerro hori izango da etena, vale? Kontrakoa, zati, beste zatia, poliedrorena delako, vale? Eta poliedro hau txiko dut zuriz, vale? Ikusteko edo kontraste bat izateko bien artean, vale? Eta ikusteko beto hori, elkargunea, vale? Orduan, beste lerro batzuk, vale? Lerro hori eta lerro hori, bale, zatitxu horiek poliedrorenak zaflaren atzean geratzen zaizkigu, bale, orduan lerro eta nerekin marraztu behar dut, bale, eta hemendik ona lerro etengabea da, bale, poliedroa ikusten dugulako. Horrela izango da proiezio vertikalean eta proiezio horizontalean, ba, gauza bera egiten badugu, bale, orduan proiezio horizontalean dudatan dagoen gunea da hau, bale, orduan daukagu muga bat, bale? Muga hau izango da bi zuzenki horiek, bale? Bat bi eta bat iru, bi zuzenki etengabeak, bale? Mozketaren bi zuzenki etengabeak, eta izango dugu bi zati, bale? Hau, zati hau, bale? Eta zati hau. Bata izango da zaflarena eta bestea poliedrorena. Orduan, konprobatzeko zeinena, bale? Hartzen dugu, pues, hemen, puntu bat, elkartzen denean, proiezio horizontalean, poliedroren
puntu bat, bale? Kasu honetan B baten dagoen puntu bat, bale? Eta MN dagoen puntu bat, zaflaren gainean dagoen puntu bat. Orduan, goitik ikusten badugu, bale? Hemendik ikusten badugu, ikusiko dugu lehenago altuera gehien daukan puntua. Orduan, altuera konprobatzeko puntu horiek, bale? Eraman behar dugu, eraman behar diegu proiezio vertikalera. Orduan, ikusten badugu, bale? Behin kokatuta altuerak, ikusten dugu hori. Puntu urdin hori, hemenekoa, da askoz, bale? Dago askoz altuago, bale? Beltsa baino, orduan, goitik ikusten da urdina, bale? Urdina izango da. Eta urdina bada, urdina izango da gune osoa, bale? Puntu honetan dagoen gunea, izango da urdina ere, bale? Eta lerro hori, izango da etengabea, bale? Beste zatia, izango da poliedrokoa, bale? Orduan, lerro hau, azpitik, bale, poderaren azpitik, geratuko zaigu, eta ia bukatzeko, ba, lerroriek ere etenak izango dira, bale? Eta poliedroren lerro hauek, bale, etenak izango dira, zaflaren azpitik, geratzen zaizkigulako, bale? Eta horrela izango zen, ikusten, horrela ikusten badugu, bai? Ondo ikusten badugu, pues horrela izango zen ja, bale, azken soluzioa.